Bueno, arratzaldun edo arrastion, nio zera Feliz naiz. Feliz nire amaren neba Felizela. Gure aita egon zen gerlan, Ibaizabal kompainia, eta gero Ibaizabal bateria zena, teniente moduan, harrapatu zuten bera eta beste irratok dituan beste lagunak, hau da, nik haien nintzen hausoko lagunak harrapatu zituzten Santoñan, eta gero egon zen 1992 eta 52 arte langile bat alegetan, hau da, esklabu moduan, Espainian zera. Gero etxera torri, eskondu zen urganarekin eta nire ekarri nire. Feliz nire osaba zeinatik. Piztu, hau zela Feliz zera, irudi honetan da Zudauzkoa zegoenean, 1992an, 1993an. Orduan ez da bera budari gero, budari bezala ibili zen, ikusten duzuen moduan nahiko handsome inglesez, nahiko polita, nahiko ederra, gizona ederra zen, omen zen, ez duen ezagutzen. Bueno, orduan egingo dudan izango da, itzaldian esango dudana, dena agertu da jadanik hauek daukaten blog batean, eta baita zuek hori daukazuen dena. Orduan, lerro nagusiak agertu dira hemen irakurtzeko eta nik gero itzein du. Gauza batzuk nahaztuko ditut etxean jaso dudana eta gero ikasi dut. Orduan, Feliz Arbulun Bilbao, ohar batzuk. Arbulu hori, ni Kanada egon nintzen ikasten, eta hasi nintzen zera, hori da, hasi nintzen denbora hartan egin idazten, eta nire amak esan zuen. Joseba Tobar asko daude, baina Joseba Tobar arbulu gutxi daude. Orduan, fun, idoia. Orduan, nire amanen kontua da Joseba Feliz Tobar arbulu, idoiekin. Hakin dezaten nondi datorren. Eta Feliz, gure osabakatu, ezta? Zeigertu. Bueno, orduan, Santurtzin Palparra osoan jaio zen, 1911an, eta Zierramendi mila, 25 urte zituela, 25ean, goizeko iruterdietan inguruan, iruterdietan lauretan, gero ikusiko dugu aitua. Gaizabal konpainiako gudaria zen, eta Santurtzin hileta egon zen, eta gorkurik bai. Gaizabal konpainia desfile egon zen Santurtzin, gero nahaztu egin dute, ikusiko duzuen moduan ekarri dute Euskadi aldizkarian, denbora hartako Euskadi aldizkarian agertu zen Portugaleten egon zela, baina zen Portugaleten Santurtzin baizik. Eta Elizan, zera, Gaizabal konpainia etorri zen, nolabait, omenaldi moduan. Baita, arbulu konpainia bat, gero ikusiko duzuen moduan, eratu zuten, hemen bertan, hain zuzen ere, Gipuzkoa lorita eta hor Gipuzkoa batzuk eta Bizkaita dugu. Ahaztu baino lehen, ahaztu zait, hemen dago zera pagoa. Dakizuen moduan, orain oso importantea da zer gertatuko den Palestinarekin. Palestina nagusia zen Yasser Arafat, beti egoten zen soldaduz, militarra eskantzita eta beti pistolaretik. Baina behin ez, hau da, Nazio Batuen erakundera, New Yorkera joan zen olibo batekin. Eta arez geroztik olibo hori da nolabait bakearen simboloa. Dakizuen moduan, Otegik eta Rafa Diezek esan dutegu olibo eraman dugu eta Espainiar estatua beti bezala mendekua eta atzeraratu, lotxagarri atzeraratu. Nik euskalduna izan da, nik egingo nuke ez olibo baizik eta aritza edo aritza. Baina, nola igandien ezin ona etorri, joan zelako Soto del Galera alaba dokagulako bertan, egirati, joan naiz arratzaldean Zierramendi dira eta hor badakazu gutxa bat dagoela, nun egon ziren 6, goi batean egon ziren 6, Santurtzikoa ziren eta lagunak etorri ziren 1982an, atera eta eraman eta lerio. Bueno, are egon naiz eta pago hori lapurtu dizuet zuei Gipuzkoarrei. Hemen dago, zera, Zierramendiko pago txikitxoa eta hau gure osaba. Segi. Bueno, Euskadi Egunkarian 2 artikulu agertu ziren,
a la memoria de un gudari eta Muertos por la Patria, San Miguel Palacio eta Félix Arburu. Arburu izkatzen duzik, Arburu da, ezta? Eta gero Zabala Kompainia Santurtzin desfilatzen. Gero ikusiko dugu, kontua da, ni harrituta geratu nintzen, etxean esen aipatu, Zubiazki hemen bezala, eta ni lagun batzuekin hitz egin dut, intelektual omen diren lagun batzuekin, eta guraso, aitak gerran egondakoak, eta izutasuna ikaragarri zen. Ikaragarri, izugarri. Pentsatu behar dugu, galdu zutela, kantik galdu zutela, gero izua zabaldu zutela besteok, beldurra, eta barru zela. Orduan nolabait, konprendikan da, horretari da. Baina ni oso, beti egon nez topatzen etxean zehar zegoen, eta topan dituen bi gauza hori, osea, moztuta, Euskadi aldizkariekin moztuta, irakurri honen da, balaretxe. Zer da hori. Baina etxean aipatu ere ez. Dena dela etxean, hori ibanekien, San Miguelen zegoen operatua edo han garbitu zutela, tirokatua, beste batzuekin batera, eta galdua. Ni mendizalea naiz, mendizalea marratua ez mendigo izalea eta alpinista mendizalea bai. San Miguel, hemendik pasatu naiz duen izan behar, San Miguel. Zagutzen ez baduzu nun dagoen, da, solamena erditzea, ezta? Orduan hasi nintzen, eta ikusiko duzu zenolako historio dagoen orain gure komatxo artean ikerketaren atzean, ezta? Baina etxean bazekiten lehen momentutik, San Miguelen hilda zegoela, hil zutela eta desagertu, besterik ez. Orduan, hileta egin zen Santurtzin, baina klaro gortu dira. Segi aurrera. Aipamen batzuk, hori izugarria da, la Guerra Civil en Euskadi, honelako urtetan publikatu, eta honelako horietan esaten du, a las 3:30 de la madrugada del día 25 entran en combate cuando aún no habían eta entran en combate, eta gero ikusiko dugu nola, 24an, hau da, 24an, eratzen da lehen batalloia. Lehen batalloia, gero ikusiko dugu, segundo bat, baina orain, paralizartean. Lehen batalloia eratzen da eta Sabino Aranarekin, Sabino Arana izena. Dakizu moduan batalloiaren izenan gora bere asko egon dira. Hori izen lehen batalloia eta egin zuten berehala, horrik eta pesaka, ekarri omen zuten ez daki seguru autobusez edo kamioiez, gaur ni etorri nahi Santurtzik ikuena eta lasai, autopista, pintzatu lehen nola etortzen ziren, gauaz, lehen dabizi egibarela, gero Martinera, gero ona, gero mendira gora, igon omen ziren kantatzen, eta goian zeuden beste. Eta duan, nik ez daki ametallamentua zen, edo banaka, zaila zen banaka, tiro banaka botatzea horako orduetan, gaua zela, eta ikusten baduzue pago horiek, horrengoz daude pago horietan daude, tiroren zera, ezta, marka. Orduan, hor, hiltzen dira 10, eta 10 horiek agertzen dira izenez eta guzti. Hemen ez da ikusten, baina badaukazue hor, web horrean, baina izango dizuet izenak, ezta? Miguel Palacio, Juan Aguirre Bilbao, Paulino Beraza, Blas Larrazeleta, Juan Zabala, Ambrosio Etxebarria, Pedro Rodríguez Puiz, Josu Txintxurreta, Zamacola, Félix Arburu Bilbao y José Azueta Mendiolea. Orduan, hemen dakazu lehen lana, nik lana emango dizuet. Lehen lana, nolabait, ahaztuen kontu egiten diritzu zenatuen hemengo Etxebarriko kandiari eta Goibarko kandiari. Hor dakazu izen eta bizenak, eta askotan bi abizen. Orduan, inoiz, eta nik uste dut agian gazte, gorpo horiek ateratzen baldin badira, jende horiekin, familia horiekin kontatuen egon dago. Gurea argi dago, gurea morengoz bizirik dago, 84, ateko 2000 biderrez, eta erakutsi diot euskeraz eta guztu berak ez da euskalduna, erakutsi diot esan diotona torriko nintzela, eta bueno, noiz aterako dute, normala da, bere neba zen eta neba kultuna, baitea, ezta? Orduan, hemen dago izen eta bizena. Kontua da, aterako da, hori ikustu dugu, zen daude hilobiak,
fortunada geolesikarik eta guzti, erabat markatuta, eta ziertamentin daude hiru batean dago bat, bestean dago lau, eta bestean dago bost. Bi horien barruan dago gulosa. Erreza da, analizi genetiko egiteko eta barruzera. Baina, hemen daukazu lan bat. Hemen ez dira agertzen izen guztia, baina bi web horri egiten daukazu izen guztia. Honek gara lehen lan, eta hori etorriko da, eta bera etorri behar da. Familio horiekin kontatuan jartzeko. Kontatuan jartzeko, ja. Ez itxaroteko noiz etorriko den hemendik Francisco Etxeberria medikoa. Zekin bizka bat. Aipamen bat, 2002an, eman zidaten niri Francisco Etxeberria Aranzadiko medikoak egindako txosten. Txosten horren kopia eman diot Patxiri, eta zuek Iñaki podei, eskatu kopia bat, zehola okaso izen guztia. Txosten horretan ere agertzen dira nola, 1982an, etorri ziren Santutxuko lagun batzuk eta atera zituzten 6, izen eta bizenekin. Eta badaude lorperatuta deno. Gu nahi duguna, normala den moduan, familiar moduan da, ateratzea gureak ere bai, ez lehena do bigarna. Egon ez pentsatzen eta gaian gehiagi izango litzateke, baina nik uste dut, badaudela, Elgoibarren badaude, hemen, hor goian bederatzi eta beste lekuren batean ere markatuta eta txostenan agertzen dira, azkarate inguruan beste bost. Bost hilobiak, pertsona banako hilobi, ezta? Otan, klaro, lau edo bost horiek, matxo artean, jende mitxo bat da, asko sobeto da topatzeko bost bat baino, eta zehaztuta egon, ez? Eta orduan, are gehiago, gure familia gutxienez berehala egiteko ADN-eren analizia ez bakarrik ez gaude, baina zuen arazoa da, eta arazo ez da makala, bakatu behar, zuen arazoa da topatzea familia hori. Zer hori daukazu, izena eta bia bizena. Segit izkantako. Ordan egin du informe bat, informe nahiko luzetxoa, nahiko zehatza, eta Elgoibarko alkateak eskatu. Nik ez dakit hemen egongo den Elgoibarko zinegotxiren bat, edo Etxebarriko zinegotxiren bat. Baina hori da beste lan bat, mugitu bera. Hau da, nik uste dut, Francisco Etxeberria horren gana, alegatu behar zaiola, zazkiola eskuti batzu. Hau da, idatzi batzu. Nik bidali nion, baina gehiago du. Baina baita webguneko eta talde bezala eta Elgoibarkoa egin behar duzu. Hemen dakazue, Elgoibarko dauzkagu 14 web. Eta erabat zehaztuta. Zinegotxia. Alkatea hobeto, baina bilduko zinegotxia. Bestoa, venga, lanera. Bueno, orduan, hor daukazu, jarri dizuet link informatikoa da link bat, eta hori gertzen da, azkarat ingun hemen dazu. Zenbat dira, lau, eta persona bakoitzeko. Gero, ez da nire txostena, Francisco Etxeberria egin da txostenan, agertzen dira, gero, hobi horiek zenolako koordinetan daude. Argi eta garbi nun daude, ez gutxi gora bera, ez San Miguel, ez Azkarate. Segit bizkaratera. Zerramendi inguruan, badaude bost, eta gero, ez da ikusten gira, ez da, lau. Bueno, onerako batean edo bestean, gure osaba da. Bestea dago bat. Hori seguru dago, eta daude, erabat konkretu nun daude, erabat. Idatzi nion zera, hor dago, ezta? Ez dakit hemen agote bat egongo den, une honetan, baina gure familiaren partez, eskari beroenak, handienak eta luzeen. Badakinik, Vitoria Agoteren bideo ikusi dut, zuen webunean, baina txostenan ere agertzen da nola aitak, Jose Ignaziok,
lurperatu zituen gorpu horiek. Nienekien eta beti dudatan egon ez, baina nola eta zera eta zenbat denbora egon ziren lurperatu gabe, eta gaur esan diguz, ezta? Nola baita, Martina, nola deso? Aina. Bai, esan diguz, nola baita egon ziren lau bostegun ez ama, eta ja frontea pizka bat aurratu zenean, alkate batek esan zion, baserritarri esan ziren joan eta lurperatu. Nola baita izan zen agindua, baina niri berdin zait, agindua, edo gogoz kontra, zorion. Zorionaz, izo bat. Segarri da, egon ziteken hor, agote familiari ezagutzen baduze, gure partez eskerrik bero. Francisco Etxebarria hori irakurrita gero, nik bidali nion berehala eskutiz bat, ez denez, mesedez, gorpuzkin hori bateratzea, gure ama biziri zegoela, eta gainera, zupeten lokalizatuta, eta, maila personalean, UPV berakarria, UPV berakarria, erantzuneko. Badakit, beraren kezka nagusi hau honetan dela afusilatuen kontua, eta normala. Afusilatuen kontua da, askor gogorra. Bestera zen altzamendua, zantzut, bestera zen garra zibila, garra zibil bat, madarikatu batzuk, Alemaniako, Italiako eta mailoen laguntzaz, hemen bertan egon da, hori zen gerra zibila, onak eta askoren kontra, hori zen, sistema eta regimen legalen kontra altzamendu nazional espainol fascista hutsa. Eta barkamen eskatu duen. Horiek, eta gero-gerokoa, horiek lehen da. Ordan, egin eskutiz bat eta erantzun dut. Baina esango dizuet, edo ja, azken bi aste hauetan, gure patxirekin amaika email postara gilari dizkigu elkarri. Amaika izan edut, 50, 40 edo ez da izan da. Eta orduan, egin nuenean txostentxo hori, bidali nuen zenbait laguni, eta lagun horrelako lagun batek egon zen, asteasun, Pako, garen barekin deitzen diotela, Pako Etxeberria Jurikoarekin, hiloe batzuk edo kosa batzuk topatzen. Eta zoritzarrez ez zuten topatzen. Osa, jendea esan hemen dago, baina ez zuten topatzen. Eta orduan, lagun horrek bidali zidan niri fotografia bonita, bera, nire laguna eta Pako. Eta nire bera da, egin bat. Mesetez, bidali nire txostentxo hori Pako. Lazer, bidali eta erantzuna, bere ala. Imilak dira hortarako, bin fan, ez irakurri eta 7 ordu, edo 7 egun edo 7 hilabete, ez zizak, horretako, bestela ez erosi, komputara. Erabili behar da, segundu. Segundu ez nahi dut, pelako gauza importantia. Bueno, kontua da, gure esku, nire esku, lagun batek ziretik utzi gehiago, kontua. Badako zu konfiantza Pakorekin? Bordan mugitu. Izan dizuet, mugitu behar dela. Lortu behar dugula eta 11 fosa, 11 jodi dago Euskalherrian. 11, agian mingarriena da fusilatua du. Mingarriena, eta hori fusilatuak atera behar dira, lehen baitan, seguru. Baina, bidali zionean nire lagunak, email bat, posta bat, Pako hori, Pako esatzen. Bai, Feliz Argun. Agian, ezagutzen zuen nire zerratik, edo esatzen. Bida, badaki Feliz Argun hor dago. Itzaia, segundu bat, Bueno, hemen daukazue, nun daude zehatz-mehatz zera. Nola da? Koordenadakin eta guzti. Hau da, ez da nire izan ziaten mugan San Miguel mendian hor dago, ez. Orduan, hor, eta kontua da, GPS batekin, ahi badakate, ez dakizer, eta hasi badakate ekipo bat, hori baino lehenago behar dute alkatearen baimena, baina ergoberko alkateak eskatu zion Pako hori eta Pakoaren taldeari nolabait topatzeko gauza horiek, ordan badakit. Ez dut uste zaila izango denik, baina bai ergoberko kontua dela. Gure kontua bai, baina ergoberko kontua dela, nolabait hori pizka da dut. Baina zehaz daude nun dauden enkartariz. Eta ezagutzen baduzue, nik gaur ezagutu dut, ezagutzen baduzue nun dagoen horra bain gurutza, txintxertu jarritakoa,
Vitoriorekin, bueno, pizkaba berantza doa alako bidezka bat, hor eskaratara, hor daude bat bi hil. Erabat markatuta iaia ikusten da, gutxi gora bera, mendia pizka ezagutzen baduzu ere ikusten da. Joanan ezagutzen du, ez, Joanan? Ezagutzen du argitara. Eta Joanan ez da ibiltzen hortik, GPS batekin eta ez da gizaratik. Zein duzu ikusten da, Zegi pizka horrena? Hemen dut, ez da? Ziarda baserria, ziarda mendia, izango da gutxi gora bera, izango da gailurra, eta hor dut. Nire bestatetik kostatu zaik denetan topatzea gaurko egununtzea hori. Dago egununtzea eta gorrizka dago, zerako da zurezki burdina eta zeradekin gorrizko egin da eta horbelak eta ez dakizena gorrizka, eman da buelta eta buelta eta buelta 10 metro karretutan 11 buelta eman dut ikusi arte. Eta bestatetik ere mugitu egiten da. Orduan, hori jarri behar da zentro, zer ipizka da. Bueno, orduan hemen dakozu. Bueno, orduan, orain ja, zera nola bai, gauza konkretuak esan dudana abertzeko. Hor daukazue, Linka, eta el batallón Aranagoili fue el primer batallón, comenzado por el PNV, el 24 de septiembre partió para el frente, el 24, el 25 muere. Zugarria, egun bat. Garaizabal eta Zubiao horietan dira 6 horiek hilakoak, eta otzoa txintzetu da. Eta, nola da, kapitena da Felipe Villegas, gero bizitenero. En el ataque del 24, ez da ikusten hor, baina irakurriko dizuet, en el ataque del 24, segundo bat, marchan al frente de San Miguel. Negia da, eta dago konfirmatuta, eta lauan martxan jartzen dira, eta bostean zapa. Hasiera ikaragarria. Egunez galdetzen eta ez dakit, batzuk esaten dute agian, bestiok egon zirela zierda mendi gainean, agian fusilekin, eta baina niz zaila ikusten du, benetan, mea culpa, historia naiz, bakarrik oia horretan, mea culpa, baina badakit nik arma bat zer den, eta gauaz, irutardietan gauaz, fusil batekin eta hiltzeko, ez badoz holan, zaila ikusten. Baina ikusten bat ikusue, pagoak hori ikusten dira, alkiloak eta zailizien. Eta, bueno, zegi pizka bat. Orduan, lehen Aranagoili hori, lehen batalloi hori esen gero edatu zen Aranagoili batalloi, gero aldatu zen eta zailizien. Zer horietan, Garaizabal eta Zubiao, hasta el 24 de septiembre ez dira sartzen nola bai, Garaizabal eta Zubiao, eta frente de Martina Alto de San Miguel. Orduan, ez da gehiago bitea. Nortzuk ziren, 6 gorpu gortira zuten, 9 gorpu daude, 10 gorpu daude goian, dago erabat dokumentatuta. Zigizigan. Ni harrituta geratu nintzen, hemen behiak eratzen da. Ni harrituta geratu nintzen, Arbulu, kompainia eratu zuterako. Eta hori baino lehenago, Garaizabal kompainia joan zelako Santurtzi desfilatzera gure osabaren. Bueno, 25 urte zeukan, egia da, denbora hartan PNV zarea, nire amerak inaten zen batzoki oinez, Santurtzitik, badakizu Santurtzin dagoen, ez? Santurtzitik muskizera, Santurtzitik mungiara, nolabait mikinak eta entzutera. Orduan, zen militante bat. Apuntatu zena, bereala apuntatu zena, 25 eta bereala apuntatu. Baina hori, hemen hori agertzen ez dena, da hori, kompainia Arbulu ere oso, ezta? Kompainia Arbulu hori edatu zuten, nola baite hemen, Gipuzkoak galduta, Gipuzkoak batzuk eta batez ere Bizkaitar askotxo. Eta gero badakizue nola kompainia horiek sartu ziren leio batean, gero beste batean, Gipuzkoak zen. Azkenean bukatu zen, Garaizabal ere bukatu zen, nola da, Gordesola batalloian. Gordesola zen, badakizu, gure inguruan, Ibar Eskerrean eta
hor zaila, eta hor labait, esolako jende asko zen. Kontuz, hemen euskara badatizue, han ez egiten euskara, baina abertzaleak ziren. Gure aita eta Felix joaten ziren oinez, Balpardatik, gu jaio ginen, bere jaio ziren lekuan, Balparda da Santurtziko auzo bat, Balpardatik oinez Portugaleteraino lan egin eta gero euskara ikastera, gero etorri ziren gandu zuten eta hemen jasuz, gatu zen hori guztiez. Frontea. Frontea interesgarria da, zer gara. Badakizu moduan, 7 hilabete egon zen frontea. Primera compañía, 4.654, 5.000 eta 4.000 eta hemen, 27.000. Izugarria zen. Mirari bat zen 7 hilabete aguantatzen. Mirari. Armari gabe, formaziorik gabe, formaziorik militarrik gabe, aurrean dena zeukaten, dena denbora hartan, eta la ere jaso zuten. Hori dela eta daude hemen hainbeste hilda. Beste hau zabat nik aipatu nahi dudan. Naiz eta nire guzosaba hil lehen egunean, jendea ezen gitudu. Hau da, ni Balpardakoa naiz eta Balparda horietan ez dakit agertu zen, Balparda izena, baina zerean daukazue ez da gertu baina gona. Balparda horietan, osaba, aita, beste osaba bat, lehenguzu bat, eta beste hiru. Hoi guztiok gara ziren frontera. Eta batzuk, jadanik, Feliz hilda zerbero. Eta hoi guztiok gara ziren Santoñaraino, eta gero, Zufit. Eta gehiago, baina Zufit. Ez nahi du jendea zen kikil. Nez eta hilda gero. Bigarren gauza. Nik oso gutxi entzun dut etxean. Oso gutxi entzun dut. Ia zer ez. Baina hasi ziren hitz egiten, hau da, transizio eta geroko sasi demokrazia kaskar horietan hasi ziren hitz egiten, beti aipatu zuten, borrokatu zutela Euskadi bat. Inoiz ez, estatuto baten alde, autonomiaren alde, edo San Pedro edo San Pabloen alde. Beti, guk Euskadiren alde, independentziaren alde. Txekoen. Berbera badago prez bizitza emateko estatutu baten bidez, edo baten truke. Hori da beste trampa bat, Bueno, izugarri, hau izugarri. Eta geroago etorri zen, urria eta urriaren gobernua eta gobernugatzea eta ez baki zen. Jendea joaten zen gobernurik gabe, frontera, eta hemen aipatzen da, jo zirenean fusil txekiarra, txekoslovakiarra, denbora hartan, zer unako fusilak izango ziren. Horrorosos. Barkatu, P.K. Eta da ere, hori dira agertu ziren, ezta? Orduan, hau da, zera, Iñaki Erana zen, zera, Ibaizabal kapitaina, gero komandantia zen, eta garbitu zuten Peña de Noma. Gure aita egon zen horrekin, eta gure aita etxea zen hori, persona zintxoa, argia, eta barruzo bat, ezta? Hori da agertzen direna, bat agertzen da, aurrera agertzen bada, ez da hori, hor agertzen da. Hau, eta gizegatzen zatu duten hori zen, nire aitaren lemuzu propio bat, hil zutela bou. Bou da, remolkadore bat, eta hor jarri zuten kainoi bat proan, eta hon ziren, izugarrizko gatazka, itxaso gatazka bat, zera inkontra, espainola inkontra, eta aurrean destruktore bat, eta lehen izan bakaina, eta zen bat. Bueno, hor agertzen da, eta hor agertzen da, haipu bat, eta esaten dute, izaba joan zela Portugaletera, ez hori okertu ziren, aurrekoan, bestean agertzen da, Santurtzita joan zen. Ni harritu ninduena zen, zer dela eta, esara kompainia oso bat, gure osabaren menez, despilatzera, eta gero izena jartzea beste kompainia bat. Orduan, seguru denbora hartan ezagun bezala. Ezen tenientea, ez kapitaina, ez komandantea, ez dakizeko, ezen abertzen.
Nahiko. Uste dut bukatzen dugu, bueno, hori da. Bueno, hori da guztia, eta gero nahi dituzuen galderak, eta zera galdera bilen, ezta? Bi mezu, bakarri bi mezu, alde batetik. Nik ez dut inoiz, eta nire zai gustatzen demagogia, kontuz. Ez zai gustatzen demagogia. Nik ez dut entzun inoiz etxean, haiek hasi ziren egiten, haiek burkatu zutela autonomia baten alde, estatutu baten alde, ez. Beti Euskadi baten. Eta bigarren gauza, ez ziren denbora hartan ketildu, hau zera, familia bat, hilda zegoela, lehen egunean, ez dakizek lako tiroketa baten ez dakizek, ara, kantatzen honen, jo nomen ziren, Biktor zelako gudaria ziren, ez dakit nok esan ziren zuk ez da, joaten ziren zerramendia agora kantatzen, eta beste gogoekin, zuare.